30 urte laizter, bueno, betikoa. Osea, krisi konstante bat, así que, eta bizar pedazillo, baina, bueno, baina biz. Hasi nintzen merrazia konpartitzen, eta nire Instagrameko kontu pertsonala, pues oso pertsonala zen. Horrean, erabiltzen pizka plataforma bezala, ipesu horiek bidaltzeko, edo nik nekan, pues ezin egon batzuk eta plazaratzeko, eta plataforma hona izan da. Claro, ordatzen jaten bueltara jo ematen dira gauzeri orokorrean. Orduan, zulatzen ez ematen bueltarik. Osea, jatzen mandetu entratzen ez dut ditzen. Orduan, jarri ditzen, eta entratzen dane, eta bueltara egia zen maz, ez neban ez erringo. Ulergarri edo izateko, eta danok identifikatzeko marrazki uti zergan, bai behar dozu base bat ikusteko behintzatala pertsona bat, edo ikusteko behintzatala aurki bat, edo ikusteko behintzat. Eta, bada blanketa, bizitza guztiaren hona izalako marrazten, baina zeiatu naiz da jun naiz, gauza gehiago filosofiakin hartzen, eta humoretik gaiak jorratzen, erratxaia badalako, libertagarria badalako, eta nahiago badalako. Eta irisgarria bak dira, así que oso ondo. Osatzakataz gine eta kontatzen historio bat. Osea, igual toztapen bakarrek funtzionauko zoren txiste batzuk edo pasarte batzuk, baina irudian buena kontatzen dago historia bat. Orduan, osatzakata, da historia bat oso bizkoa bapatzen dena, oso errez kontsubitzen dena bai, baina osatzakata bizkortasun hori eta irudian gutxi daukin ez, baina gero elementu gutxi daukin, ze erreza gulertzen da, eta bizkorra gulertzen da, eta ez gara galtzen detaietan, igual ez dute asko aportatzen. Eta kondozu izaten da, ze askotan, konpartitzen dira, daukaterrak azta, espero ez ditxuan ginetek. Eta ez da gizera txik, baina... Eta alrebez, igual justo niri pertsonalki gehiago guztien zeustianak ez duten bat, ederrak ez da beraukio, bueno, kure zuen dut jata. Batzuta izaten da, okurre jata da txorra bat, ikusi dara bestak izer, eta horrekin zer bat inbarro, edo izaldien bat, edo hitzen bat, edo izjokoa etortzen da moduren baten, eta apunta bitxen bat. Dakaten blog de notas, apuntauta. Eta bestela, atzuketan ditxetu Instagramen, bebai, eskatu jendeari zorean inguruarin. Batzutan kostatzen jata pentsatzen zaren inguruarin. Gero, behin dakazula, helburu bat, edo hitz bat, edo lo que sea, hortikan ateratzea, errezago itxek gata. Baina, horre bueltan ematen, nire buruakin brainstorming batzuk itzen, ateratzen dozu. Derkatik kamiseta diseinu, bat etxerako modukoa, hartzen dago bizkarrean etxerako modukoa, eta jendeari, opa bitzeko eta kristela izitu eukidau, eta bestea ez dakiz zertan nabilen. Eta duk kuriosua zen, niretako izan eban kamiseta, osea, ez nekan saltzeko ideiarik edo, baina eukin ezuan, hain beste arrakazta, azkenean saltzen jarri nizela bai. Eta hori, eskusitzen dugu serigrafia bitapikukin baterakan taierrian, Eibarren. Nagaren zerbait, eskusa bezala batera egoteko, eta eskusa bezala diru ateratzeko, edo batera itxuko gozak. Osea, hori da, eta horretu duen da. Eta, bueno, bai, beti hauki dugu, zuermen, edo, bai, eta eskulanak eta itxean, kokatu da. Eta, pixkat eskuleatik jun zaigu, zehazien izan gozat oso txikia izaten, eta haunditzen duia, eta, bueno, baina pozik, oso pozik. Eguna pertsu bat, Bartzelonan, stand-upan, guen ez dako atrebitzen ditzen zerbait, ez da horren enduran ikasi pixkat. Osea, zerrek palmentzen zaitxu hor jartzen, ez? Ez dakidan personalidade falta, baina da. Ez dakit titulazioa, baina bai norbaiten baimena igotzeko. Eta baina kurtso bat, monologoak idazteko kurtso bat, eta, noan banekan bat idatzita, horrekin animatu nintzen, probatzera. Duertu garria, arraroa, eta, bueno, batzuta daga etorren bagunean kriston krisi emozionala, rezaka emozionala, eta bestatzen oso pozik, eta askotan ez gogoratzen zer gertatu da norgoilan, urtetzen nahiz eta, bueno, grabatu da, bale, bizar ikusiko eta bentzen hartatu da. Bantxa zira euskarazko stand-upa topera, herri ezberdinetan montatzen stand-up probalekuak, gehienak. Baina hola jende animatzeko probatzera eta oso gara dago izaten. Jende animatzen hasi da, ikusle pila ez du bai, osea, jende nahi da ikusi stand-upa eta komedia euskeraz, eta pozik.